Hurbildu Tolosaldera. Gozatu bertako herrien lasaitasunaz, kulturaz eta gastronomiaz. Gaur egun pasa amezketara etorri naiz. Azze eguraldia atera duen. Mendi bueltaxka bat egiteko aprobetxatuko dut. Azze paraje ederrak. Hori txindoki izango da. Inguru hauek hobeto ezagutzeko Asier Hilario geologarekin geratu naiz. Ea zer erakusten didan. Kaixo. Kaixo, Laia. Ondo, oso ondo. Ikusten duzu, paisaiaz disfrutatzen. Bai, hementxe gaude, amezketan, San Martingo atxeden lekun, eta ikusten hemen mai panoramiko handi bat daola. Ze informazio aurkitu dezakegu hemen? Hemen aurrean daukagun paisaia zoragarri honen inguruko informazioa, hemen daukagu txindoki mendia, ikaragarri politia eta ikusgarria, baina kasu honetan zentratzen gara gehiago, azaltzen zer dan Aralarreko ipar frente hau, eta bereziki Arritzagako baiaran, Minatako baiara ezagutzen den baiara ere, hemen daukagun baiara politia hau, hor barruan ikusi daitezken berezitasun asko, ez? Pentsate nuen hau oso leku aproposa zela, jendeari paisaia ikusgarri honen atzean dagoen mezu hori edo sekretu txiki horiek pixka bat interesa piztu eta hemendik abitu eta ibilbidea egiteko gogoa sartzeko. Ibilbide hori egiteko, Arritzagako ibilbidea egiteko eta gauza guztia ulertu ahal izateko, badaukagu mapa bat edo esku horri bat, eta bestela honen informazio antzekoa daukagu hemengo QR hau deskargatuz, mugikorrean ateratzen zaizu oso txukun, ez? Hor daude ibilbidean zehar markatu ditugu 7 interesgune, eta interesgune bakoitzaren informazio guzti hori mugikorrean deskargatuko duzun aplikazio txiki horretan dago sartuta, ez? Edo bestela mugikorra ez daukanarentzako, edo erabili nahi ez narentzako, beti dago esku horria. Eta, ibilbidea, dira 800 metro desnibel, hemendikan abitu eta Arritzagako ia goikalderaino jungo gera, paisaia guztiz aldatuko da, hasieran basoa edukiko dugu, eta gero hasiko gara landa paisaia horretan, hasieran baiara oso estua izango da, baina gero bukaeran baiara zabalduko zaigu asko, eta bukaeraraino jarraituko baguru, iritsiko gineke Aralarreko kanpa horietara, eta pixka eta horrelago garatzara, ez? Baina, azkenean jun eta etorri horretan, egun guztiko irteera bada, ez? Oso paseo politia, mendian ibiltzeko itura daukan edozinik egiteko modukoa, eta benetan, Aralar zer dan ulertzeko aukera oso politia ematen dugun ibilbide bat. Eta bisitatuko dugu, lagunduko jazu? Bai, horrelako egunarekin. Venga. Geldiun, eta zuk zerbait gehiago jakin nahi bazu, konfiantzaz oso galdetu, Oso, no? Etorri zea amezketa, eta amezketa da txindokiko sarrerako ate printzipala deitze jotnik. Gerra aurretik eta ondoren, kotxeratan etortzen jendea, mendi honta etorri nahizuna, eta oain nahizta beste sarrera batzu baditun, orduan beti amezketatik sartzen hor ikustezun mendi horta. Beste embate igun mendio izaintzezuna. Hemen orduan bizilekoa daukemarik. Hortxe eta mendik ikusten da. Oain, hemendik, horreneko geldiune, eta jungo gara bigarrengo geldiunera. Oso ondo. Bai?
eta bigarren geldi honetan ikusiko dugu. Dina ez dizut esango. Bai? Ze azkenen nik hau erakutsi behar dut eta gustatuko litzaidake amezketa etorri eta bertan beak bizitzea momentua, bakitza banaka bizitzea. Eta zuk biziko zuen hau, bai? Baina irudik hartuko izkigu pixkat eliza juten, eta urrengo, lasai, gero hemen musikita pixkatekin iten dugu rekorridoa, eta urrengo geldialdin. Berriro. Hemen oso poritxe ingoet, erdiak utxikoet. Izena esango izu bai, poritxe gatzata. Bueno, hola ja, hau da bigarren geldiune. Bai, eliza, bai, eta honea etortzen ganen, galdetzen dut, bakoitzak hemen zer dan ikusten duna edo sentitzen duna, bai? Eta hone doke histori pori-pori bat, baina ez dut kontatuko. Etortzen danen, kontatuko topi. Sekretua, ez? Sekreto pixkat. Baina nahi kontatuko jazu gero, Zuri kontatuko izutena ondo. Vale. Eta behin esaten duenen, hemen ze ikusten duen, eta azaltzen danen, da argitzen deunen zer dana hau, hemen, topatzekea, pelota bat ikusten denik? Pelota batekin. Bai. Arritzaga baiarak geologikoki interes handia duen baiara bada, ez? Ze aurkitu dezakegu? Bai, interes asko dauka, dalako baiara bat oso luzea, eta Aralar nolabait gurutzatu egiten duelako, ez? Eta orduan ikusi daitekeo gurutzatu eta ikusi daitekeo oso ondo Aralarreko barne egitura hori nolakoa dan, ze arrokak sortzen duten Aralar. Ulertu behar dugu hemen Aralarren dazkagun arroka guzti hauek, arroka gris hauek, kareharriak dirala, hemen daukagun arroka hau bezala, eta arroka hauek fosil itxastarrez osatuak daude. Milaka fosil itxastar daude. Arroka hauek sortu ziren duela gutxi gora bera 150 eta 1 milioi urte, koralezko arrezife antzeko batean, eta hortaz arroka hauetan ikusi ditzazkegu koralezko arrezifeak eta arrezife horietan bizi ziren beste zenbait animali. Baina hemen fijatzea animagera ikusi dezakeguna da ere nola arroka hauek vertikalean daude, ez? Ikusten dira horrelako pakete handiak vertikalean. Hasiera baten arroka guzti hauek horizontalean sortu ziren itsaso azpian, baina gero itsaso azpian Iberia eta Europa banatzen zuen itsaso azpi horretan. Baina gero Iberiak mugimendu bat egiten duenean eta Europarekin talka egiten duenean, Pirineoak altxatzen dira momentu horretan, itsaso horren azpian sortu ziren sedimentu guzti horiek, koralezko arrezifeak barne, egiten dirana da horizontaletik tolestu eta pasatzen dira horrelako vertikalean egotea. Hola, baina. Bueno, hola ja. Hau, Fernando Amezketarra ezkonduta hau borda bazan, eta hortxe jarri zan bizitzen. Eta bere Andrea zan Josepa. Izan zituen 10 ume, azken 2 ume bizkik ziren hil zian, eta Mixerik horretik ekarri zituen berriro beste 2 mutik. Eta hemen, Amezketak dauke, Amezketako plazatik hasita, Fernandoi buruzko historioa guneka ibilaldi poli bat prestatuta daukea. Eta da, ordu eta erdiko ibilaldi bat, eta gune bakoitzen jartzeu, adibidez hemen ikustezen nola jartzeun, hemen ezkondut hemen bizitu zala, eta bakoitzan jartzeu. Mundu honetan gauzikorena, amorillua eta pakea. Beste guztiak, kanbiatuta, zugana nator Andrea. Eta gero jartzeu nun bizitu zen, oain jendak gu hain jongo gehan errotan. Hemen bizitu zen, hor txabola bat, borda bat zeukean, hor zuzken ardik eta gauzak, eta hor gauza bat pasatzen zaion da hiltzan, 58 urtekin. Eta hor kontatze deu, nola hiltzan, da errotan baita ere kontatzeiet etortzen dien nahi. Bai. Aida. Bertzelari ezaguna gaina, Fernando Amezketarra. Oso. Umeek ere ondo ezautzegu, ez? Umeek eskolatan, Usted eskolatan, etortzen dira hola jendea igual handerin. Oain, errotako giltza hartukoet,
mendik. Hemen uste deu, zen batzut etortzi eudek jartza, beste gut, ez, baina bene gizonak hemen du, txoine? Eloia, hemen txe bizi naiz ni, ze kasualidadea. Lehengon lehiotik bidatzen nuen, da esaten nuen. Ezkerreta bidatzen nuen sukalditik eta Eliza. Gero horko lori gude bota, ze kuriosa da bizitza, Beti peluketa naiz, eta... Morrena frontala. Bueno, paisaiare zoragarria, hemengoa. Aralarreko paisaia da zoragarria bere osotasunean, eta nik uste bere bereizgarritasun nagusia diela hemen ikusten ditugun landa hauek, belaze hauek, eta, hau ez da paisaia, hau paisaia kultural bada. Aralar da mendikate bat naturalki balio handia dauzkana, baina kulturalki ere bai. Hemen Artzantza, Aralarren duela 4.000-5.000 urtetatik ona ezagutzen da. Gure arbasoek aspalditik ezagutu zuten Aralarren dagoen udaran, dagoen potentzial hori ez, eta horregatik gaur egun Aralar dauka horrelako itxura, landa itxura oso atsegin hori ez, hemen ere ikusten dugu gaur egun, nola hartzaileek jarraitzen dute hemengo bere bordak eukitzen eta ardiak izaten, eta azkenean, zentzu horretan gauzak ez dira hainbeste aldatu ez, eta orduan ulertu da Aralarreko paisai hori, landa berde paisai politxo hori, hori paisaia kulturala dela, eta paisaia hori mantentzeko ezinbestekoa dela, aktibitate kultural hori mantentzea. Eta hemen ikusten duten edifizio, hori zer da? Hori da Baiara honek daukan beste berezitasun nagusia, hori dira minak. Arritzagako Baiara, deitzen da baita ere minak, deitzen zaio, minatako Baiara, eta hori da hemen mina aktibidade bastante garrantzitsua egontzala. Hemen urte askotan zehar, pentsa ezagutzen da 3.000 urteetatik ona, gure arbasoek 3.000 urteetatik ona, lehenengo hartzainoiek ezagutu zuten hemen inguruan zegoela zerbait berezia, eta hori izan kobrea. Eta kobreak beti genik eukidu balore oso handia, ez? Eta pentsa hemen 1920 mendearen erdikaldera arte edo guztiatu izan du dira mina hauek, eta pentsa 18. mendearen bukaeran 200 bat pertsonak egite zuten lan hemen goran. Eta hemen goran ez da edozein leku, hemen 900 metrotara gaude, eta 200 bat pertsonak egite zuten lan. Horrek esan nahi duena da, benetan hemendik ateratzen zuten mineral hori, horrek balio handia zuela, ez? Gero, hemen adibidez ikusi daitezke, goran ikusi nola dauden horrelako eskonbrera batzuk, zerbait iluna. Marroia ikusten da. Hor daude minazuloak, hortikan sartze ziren, eta hor dago mineral beta nagusia, ez? Eta, aurkitu ditzazkegu gaur egun ere, horrelako mineralak, ez? Adibidez hau da kalkopirita bat, ikusi ze brillo politia daukan, kobrea, eta kobrea, beruna, eta horrelako elementuak dauzkana, hemen bida ze brillo politia daukan, edo ikusi ditzazkegu horrelako mineral politiak, azuritak eta malakitak, hau dira baita ere kobrezko mineral oso tipikoak hauek bezala, edo burnia ere bai, horrelako arroka gorriak edo limolitak eta horrelako gauzak. Azkenean horrelako eskonbreratan handikan ikusi ditzazkegu horrelako mineral politiak, ez? Eta honek markatu du guztiz, azkeneko mendeetan Baiara honen aktibidadea, eta nik esan nuke inaundi batean ere amezketako aktibidadez. Oso interesgarria iruditu zaide, ibilbide hau. Bai da, nik uste dela oso politia eta oso interesgarria bi gauzak. Egualdi arrain digu gaina. Hori ez da horizkoa hemen hainoikoa, baina egia esan da leku bat merezi duena. Benetan merezi duena eta ezagutzen duen jendeak, ezagutzen ez duen jendeak, harrituta gelitzen dena. Paisaia oso politia dalako, mendi paisaia potentea dalako, eta gainera, horrelako sekretutxo asko dauzkalako gorreta. Eta etxetik gertu baina, Etxetik oso gertu, eta kasu honetan gainera, prestatuta dagoen ibilbide batekin, seinalatuta dagoena, eta zuk eskuan daukazun mapa honekin, mapa honekin, orientatu gaitezkenak, eta hemen dauden berezitasun guzti hauek, ulertu gaitezkenak. Eta hau gutxi ezparimada ere, mudukorrean eramateko ere, San Martinin dagoen mai panoramiko horretan deskargatu dezakezu, edo Amezketako udaletxean deskargatu daiteke horrelako informazio berezi bat telefonan eraman ahal izateko. Edo zeinek egin dezake ez, bakarrik QR-a deskargatu edo esku horri honekin, edo nork egin dezake ez? Mendi ibilbide bada, eta luzea, gutxi gora bera 800 bat metro desnibel ditu San Martindik ona, baina, hasiera batean esango nuke mendian ibiltzeko ohitura daukan edo zeinek egiteko arazori gabe. Egun guztiko ibilbide bat, 5-6 orduko ibilbide bat, poliki-poliki, lekuak disfrutatuz. Mendian ibiltzeko ohitura daukan edo zeinek egiteko modukoa eta disfrutatzeko modukoa. Eta hemen gaina markatuta daude ez, 7 puntu horiek, interes puntu horiek markatuta.
Eta hori ez da hain ohikoa, ez? Nik askotan esaten dut mendietatik ibiltzea, mendiak ulertzeko borondaterik gabe, mendiaren begira hori izan gabe, nahi bali madezu museo batetik begiak tapatuta ibiltzea bezala da. Eta honek ematen dizu aukera, baiara honetatik inguruan begiratu, eta zure imaginazioarekin beste asko zurrunago dauden korralezko arrezife eta deltak eta horrelako lekuetara bidaiatzeko aukera. Eta bisita hau, ibilbide hau zurekin egin nahi duenak, ez dakit aukera badaukan, edo egiten dituzun bisitak jendearekin? Amezketako udaletxeak antolatu ditu irtera pare bat, hasteko behintzat, hau guztia modu gidatu batean ulertu ahal izateko eta parte hartzeko hortaz, edo zinik interesa eukiko balu, deitu dezala Amezketako udaletxea. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Guazen bera. Amezketako kultura eta ohiturak hobeto ezagutzeko agurtzan erekin geratu naiz. Zer erakutsiko ote dit? Kaixo, agurtzane. Kaixo. Zemuz. Ondo, zure bai. Ondo, bai. Hemen txe arritza dinator. Ze ondo. Eta guain ea zeak uste jazunzuk. Ondo. Bueno, nik akutsiko izut, ibilbide etxo bat. Bai. Ingoitu bost geldiun. Bai? Eta zuk zerbait gehiago jakin nahi bazu, konfiantza oso galdetu. Bai? Oso ondo. Bueno, etorri amezketa. Bai. Eta amezketa da txindokiko sarrerako ate printzipala deitzeiot nik. Bai, gerra aurretik eta ondoren, kotxeratan etortzen jendea, mendi honta etorri nahizuna. Eta oain, naizta beste sarrera batzu baditun, orduan beti amezketatik sartu zen, hor ikustezun. Mentxe izugarrizko, besta daukeu? Hor dago, mitologia lantzeko, Mari, bakizu Mari ze sorgin, ze berezia zen da. Esategue, hortxe bizi dela. I'm taking notes now with my rotary pen, but I'm not waiting no longer at the bottom of the learning curve, no. I'm not giving up. Bueno, hola ja, hau da bigarren geldiune. Bai, hemen Eliza, Eta honea etortzen ganen, galdetzen dut, bakoitzak hemen zer dan ikusten duna edo sentitzen duna, bai? Eta hone doke histori pori bat, baina ez dut kontatuko. Etortzen danen, kontatuko bakoitzak. Sekretua, ez? Sekreto pixkat. Baina honi kontatuko jazu gero, Zuri kontatuko izutena ondo. Vale. Eta behin esaten duenen, hemen ze ikusten duen, eta azaltzen danen, da argitzen deunen zer dana hau, hemen, topatzekea, Pelota bat ikusten denik? pelota batekin, Bai. eta hau da, honekin, aprobetxatze dugu, omentzen ditut amezketan izan dian pelotari guztik, eta justu hain, hain humil eta hain pelotari ona, zentzu guztitan dan jokin aipatze dugu. Bai, eta umeek oso ondo pasatzeu momentu honetan. Hau da, niko nizatiot umen txokoa bezala. Ze azken baten, holako ibilbide baten gurasok umekin etortzen badia, ume guztua batea da. Printzipala gurasoke ondo sentitzeko. Eta momentu hau izatea, jokin hementxe bizi dela eta gauza pila bat behai buruz. Baina bukatzen deunen, bigarren goza hau, joten gara barrua. Eliza ikusten dugu. Eliz barrua, bai. Eliza berezia dago gaina, Bai, Eliza amezketakoa da, ez dut uste beste bat daunik, hemen mantentzen dan, misterioa mantentzeunik. Oso polita da, denak esateu, helen gurten etorri ziana, dana ikustatzen zein asko. Bai, baina ikusiko ze. Azteko atetik hasiko geha. Ate hau hemengo gizon batek egin da, Eladiok, eta ikeragarrizko lana dauke, eta etortzen dian guztik, honi argazkiatea gabe, hemen egon gabe ez dia juten. Gero ateako dugu argazkitxo bat hemen orduan. Biok ateako dugu. Bai. Zu hor, dani hemen, biok ate bakoitzan jarritzen. Oso ondo, bai. Bueno, horrein jungo geha barrua. Gira, laia, amezketako Eliza. Zoragarria, handia da, Handia da, Eta hau da mantentzen dana Eliz bakarra, sila hauek eta usario hau mantentzeana. Eta esaten dizun, ibilbide honek izena du argi ezkutuaren bila, eta zuk hain ikustezu ez daula argik, eta zu bilatuko zu, bai? Bale. Bazen ba. Zen ba, haber bilatzeten. Topatzezun, What I'm trying to say is there must be a better way.
attain their aspirations, they might have a chance one day. I mean, does Honi deitzen zaio argizari ohola. Zeratik, hau da argizaria, eta hau da ohola, egurra. Bai. Zeratik dauke honek, ikusten zute forma dauken, gizaki baten forma emanda daukea. Eta da, hildakoi, zuk momentu baten begik itxi edo irikita, hildakoari omenalditxo bat edo beha gogoetak hartzeko modu bat da argia piztuta. Eta zeratik justu hemen sekreto bat da bai. Gero kontatuko izu zuri eta etortzen dien nahi dena azaltzen diet, bai? Etxe bakoitzak dauka bere sila, bere argi zaiolakin. Eta hau dana emakumek bakarrik erabiltzeue, etxeko andrek. Bakizu amalur, amak gea, o emakumea gea sortzaileek, bai? Eta emakumek lan ikeragarri indu, eta hau dago behantzako. Ez da, gizonezkoik ez da hemen esertzen inoiz, beti emakumek. Emakume bakarrik esertzen. Emakume bakarrik. Hauetan. Tradizio hau ez dut inun ikusi, hemen bakarrik. Ez dut uste da honi ja inun, urte asko die, ja atera ziela odenak hemendik eta daudela lista guztietan betiko bankuk. Baina amezketako mantentzeu, bai. Eta santu guzin eunen, hau egotea dena piztuta oso politia egotea. Eta gero espikatzez baita ere, hor ikustezu zila hortan mantanila nola da honezta? Bai, mantilla bat. Mantilla politia hoi, da Jokin Altunaren amonana pentsa. Eta reliki bada, ja ez du eitzen, holakoik ez da eitzen ja. Eta honekin kontatzet beste historiotxo bat, bai? Eta bere alabak, borondate handiekin utzi ziten, oso politia dalako horren tradizioa kontatzea, horrek ze esan nahi daukan, da zertako erabiltzezan, bai? I mean, does apathy come with age? But I'd much rather go down fighting than at least I could go with pride. Brother, I'm trying to back. Hau, Fernando Amezketarra ezkonduta hau borda bazan, eta hortxe jarri zan bizitzen. Eta bere Andrea zan Josepa. Izan zituen 10 ume, azken 2 ume bizkik ziren hiltzian, eta Mixerik horretik ekarri zituen berriro beste 2 mutik. Eta hemen, amezketak dauke, amezketako plazatik hasita, Fernandoi buruzko historioa guneka ibilaldi polit bat prestatuta daukea. Eta da, ordute erdiko ibilaldi bat, eta gune bakoitzen jartzeu, adibidez hemen ikustezu nola jartzeun, hemen ezkonduta hemen bizitu zala. Bere txokok, ez? Ikusten du Fernandoren txokoak ibilbidea. Bere bizitza, dago dena, bere bizitza nola izan zen, txokoka jarrita dago. Bea bizitu zantokin, da, bea. Ibilbidea hori nahi dunak orduan, amezketako plazatik abitu behar da. Ordu eta erdin, eta gero bukatu iten da gu hain jongo gehan errotan. Bertsolari ezaguna gaina, Fernando Amezketarra. Umeek ere ondo ezautzegu ez, marrazkitatik eta... Eskolatan, etortzen dira hola jendea igual anderino danata eta esatite historien Fernando lantzeuela eta politxaritzakela, gero hemen ikustea benetan nun bizitu zan da, nun izan zan hain historikoa. Bereik ikustea, ez? Hoi da. Zeuken fama oso alperrana, baina buruz oso bizkorra, goze ez ezeoteko moldatzen zituen trekimaina kontatzen zikit eta oso politxa die. Olaia! Eskerrik asko. Errotari, Hemen errotari papela ingo dut, epitxiko izut errota, ez nola mantentzean amezketan, bai? Etorri ba, sartu barroa, Olaia. 6 errota ziela amezketan, eta hauxe mantendu da pixkat museo bezala. Baina, aste kulturalen, beti bisita zaio herritarrak, eta egun baten itea irina egin, eta gero talo jan bat itea. Oain, ondok ere ikine berritu dalako, eta horri eman bertziolako emango zaion ingoi talo tailerrak, eta idea batzu dauzkeu, oso lotu gabe oaindik. Eta lehengoan sartu gendun ura, hor atzeko depositioan sartu behar dauda, menditik etortzen dana, gero horrek moitzeu
errotako beko hidrauliko handio errueda hori, eta horrek jartzeu errotagon martxan. Nola sorotan garai baten hartoa asko izan hemen, eta hemen errotak asko izan dira klimaangatik, ura asko daulako gure inguru hontan. Eta errotak ura da, errota moitzeun energia, bizi emateiona da ura, motorra. Oain, errotak asko desagertu die, elektrizitatea sortu zanetik asko desagertutan egiten da oain beste modu batea, ez da irina eta dena. Gero itxezuen garaiaitan hemen sartu, eta honi bueltak emanez, aletu, eta alea juten da horrea. Behin honea etortzen danen alea, hortikan pasatzen zuen honea. Hemendik, eman nahi bat zuela, zu probatu, ze indarra daukan. Honea etortzen zan hartoa, haizeak kentze zion txar guzia, eta gero hemen sailkatze ziren harto hundigok edo txikigok. Txikigok zulo hontatik ateatze ziren, eta hundigok horratzek alden dauken beste txulo batetik. Behin hau eukita, gutezan hartokin, errotarie, hor gora, hor hartoa bota, gero irikitzen da uraren pasoa, hor atzekaldeko depositua ikusi dugu laia, hor oain utxa da, baina joten da beteta. Hoi beteta da honen, hau hemendik kentzen da, eta gogoraka eman da irikitzen da, hau beran egoten da itxita da honen. Ze sentilloa, goratzen da, goratu, hau hementxe jarri eta hasten da izugarrizko indarrakin ura sartzen danen, beran ikusiko dugu gero, nola moitzen duen errueda hidrauliko hori, da hori moitzen danen, hemen gordeta dauden harrik, hori dana biztan jarriko jau jendea etortzen danen, ura lortze daunen ja jartza. Eta errotak izatetu bi harri, bekoa beti geldioten da, eta goikoa moitzea udorren bizikin. Eta bi intartzen daun hartoi, hortikan eroritzen da. Eta guazten daula movimentun beko azten danen, hidrauliko azten danen, eta hortik jaizten di aldiko 5-10 aletxo, eta oso lento, ateatzen da hemendik honea irina. Irina honea bota, beran ontzi bajarri, eta astinduz dena txea, oso fin atera arte. Eta gero jarekin, taloken, bai. Eta oain, hau bukatuta, hemengoa bukatzen den beste azken parada ingo dugu. Ondo iritzen dizu? Bazen. Listo? Bale. Baina azken parada ingo dugu? Venga. Bidalaia, bide guztin, landu deu, Fernandon historioa, bai? Elizatik elizan sartzeako hori bai, nun jaio zan, gero jungeak usten nun bizitu zan, eta dena. Eta nun hil zane kontatu izut, etortzen dienai kontatuko hiet. Eta guain, hemen, ingo ieu, nola jugen elizan esaten, hildakon zeinen importante dan argia piztea norbaitei. Bai, hildakoak gogoratzeko, ez? Bai. Guain hemen, ingo deu, Fernandori ingo ieu, minutu pare bateko menalditxo bat. Bai? Eta zuk, hemen dau Fernando Amezketarran bere txisten liburu, mantentzeana. Eta jendeari kontatzizkiot txiste pare bat, 3 batzutan gehiago eskatzizkitea. Eta guri kontatuko iguzu baten bat? Bat kontatuko izuet. Eta zuk, olaia, piztu Fernandori begik itxi eta visualizatu nolakoa zan, eta piztu Fernandori argie. Bueno, piztukoet eta gero begik itxiko ditut. Nik okertuko izut. Bai, piztuko deu, segundo batez begik itxiko ditu eta behan nolakoa zango batuko geha, eta momentu hau, beste zer pentsatu gabe, behantzako izangoa. Zer ondo sentitzen bat begik itxita minutu bat. Ba ez, lasaitasun pixkat. Inguru honekin gainea, Bueno, bagoin kontatuko izu txistea. Bai. Beti esategu, Fernando Zala, esan dizuen lehen oso alperra laneako. Eta beti zion improvisatzen beti gauzak egiten. Eta egun baten apaizak esan hemen zion. Fernando, gaur nahi alde guetxea etorri bazkaltzea. Guetxuk alden bat zeo, zazeola jateko neska jarrik, eta
bale, guztua, torriko naiz ba, esan ementzion. Da, seme asko etxen, asko nola zituen, da esan ementzion seme bati. Gaur, nahi alde junekin Fernandon etxea bazkaltzea, eta bai, etxe guztua, eta, bueno, venga, bio jongo etuk. Bestek etxein dutzi, eta juntzian, Elizategi iritsi zienen, da, Elizan ondon apaiza bizantoki iritsi zienen esan ementzion. I gauza bat inbeak bain. I hemen jarri, eta izemendi mutxu. Kieto, ni torri arte. Atxe baino, ni bakarrik hemen, i hemen ni zeiun torriko noki bila. I han lasai hemen. Sartu mentzan apaizana Fernando, eta torri za Fernando, eta bai, torri naiz bat, eta goze zengo, eta bai, netripeia, hango luken zerbait, eta, bueno, ba, baukiu bat, eta hasi ingo gea, da. Bueno, aurna bakizu, errazatu ingo dugu zan ementzion, bai, guztua, da. Hasi mentzan apaiza, eta Fernando gehien mentzun aitaren, eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Fernando, gaizki zabitze, aztu zaizu, aitaren, semearen, aztu zaizu semeat, izango nikue, oain txon, kanpo june bentzan, hartu bentzun semea, eta sartu bentzun barrua. Horako gauzak ibiltzen zituen beti bromatzean, zainek esango zion gero ez, holako. Eta hola daude, umentzako ere baino politxago, garrixago gazatzen joanak asko, baina ez gara hasiko hemen, da etortzeianen eskatzen. Gehiago kontatuko izkiz bai. Eta bueno, bukatzeko, ibilbide hau nahi dunak, noiz iten dituzte ibilbide hauek, kontatu iguzu pixka bat. Bai, uztailan lehengo asten hasi ginen, larun bat atxaldetan 6etan elkartzegea, amezketa etorri, Eliza ikusi arte 6 lasait, Eliza bukatu orduko, Elizan paren eskubida, Eliza pasata gero, dago aparkamentu bat. Bai. Hor elkartzen geha, atxaleko 6etan, larun batetan, eta igandetan, eguerdiko 12etan. Orduta laurden, orduta erdi, batzutan gehiago luzatzea jendea oso guztua badau, hor inguru hoi. Eta da, erresa ibiltzeko umek, zinduntzako ere badao, oso ondo dago ibiltzeko, eta da, zenbat denboran goia, 4 minutu, 5 minutu Elizatik honea, ibilbidea da motxa, baina gauza asko dago motx hortan. Gauza asko kontatzeko, ibilbideak zenbat irauten du txugora bera? Hasieratik orduta laurden. Orduta laurdeneko ibilbidea daula. Eta deitu behar da telefono, zuen jarriko zuen telefono numero batea, edo WhatsApp ez da hartu daike ordue. Eta gero aurten berezi bezala ingo deu, bi arratsalde, goiz bat eta arratsalde bat, Jokin Altuna pelotarik eskue botata umentzako eskaini nahi dut ibilaldi hau. Ze umek eskolatan da histori bezala asko lantzen mendue, eta gero ingo deu, behakan lantzeuena, papeletan da, marrazketan ikusi daukena ikusi izatela benetan nun ibili izan. Eta ume hori eskainiko izkiet, atxalde bat goiz bat, eta hor etorriko zaigu Jokin bisitan, behakin jango geha. Eta zozketa bat ingo deu, etortzen dien ume hori arten, zenbaki ban amango iet, eta gero Jokinek pelota bat behak sinatuta amango igu, eta hori zozketatuko dugu. Bide berezia izango da hori bintzat, ez? Bai. Hor ondo, eskerrik asko agurtzane? Zuei. Hau dena erakusteagatik? Zuei. Benetan guztua. Hor ondo. Bueno. Venga, eskerrik asko. Laia. Hurbildu Tolosaldera. Gozatu bertako herrien lasaitasunaz, kulturaz eta gastronomiaz.